Orion dut izena. Eta beldurra daukat. Jakin nahi duzu zeri? Gauza askori egia esan. Neskei oroar. Taldeak nire ruskaltzeak ikaratzen nau. Klasean gaizki erantzuteak ere izutzen nau. Ritxi panitxi. Gabon, Orion. Beldurtzen nauten gauzen artean. Gehien ikaratzen nauena. Iluntasuna da. Tatxan! Zer zara? Ez da begien bistakoa, gela ilundago kalea ere bai. Kaixo iluntasuna naiz! Gau batez lanean ikusiko nauzu. Ez duzula beldurrik izateko arrazoirik. Basatoz, ala basatoz. Ez dago txarto, ez da? Orion, zure beldurrak gainditu arte ez dut atxedenik hartuko. Teinezkorra nahi zaizu, eternitate guztian alegindu naiteke. Orion, gainerako gaueko entitateak aurkeztuko dizkizut. Gehiago daude? Divertigarria gara, gustatuko batzaizkizu. Garrasizalea, ekarri dutu! Guztiari beldurra dio numea? Zure autoestimu zaurgarria bizitzeko edo zein umeri laguntzea ez duzu lana. Itzaldi latza baina argigarria. Posible da hori gertatzea? Beldurrak gaindiaraziko dizkidazu? Gau bakarrak den aldatuko du. Hemen ematen du ni bakarrik nagoela pozik. Eutxitinko! Iluntasuna! Orion! Oh, ireki begiak! Ez horixe! Ala, asko zobeto, ez da? Goze? Harrapatu zaitut! Zen moduz, gazte. Nor da? Argitasuna da, iluntasunaren etxaila. Ederra egin dugu. Seguru sentiarazten nau. Manta epel batek estaliko banindu bezala. Atxekina da alakoak gustatzen bazaizkizu.